lehiaketa publiko bat izan zen, diru publikoz horretuta gaudegu, eta proiektu honetarako ere diru publikoa erabili dugu. Eta horretarako, lehiaketa publiko bat egin behar zen, eta zenbait laborategi aurkeztu ziren lehiaketa horretara, eta irabazlea Boloniako lehen matxina erritro bat izan zen. Esan dezakegu mundu mailan dagoen referentzia bat dela zaharberritze munduan. Izugarrizko lan ona egiten dute, oso tratu atsegina izan dute gurekin 2 urte hauetan, eta espero ez dagoen hemendik aurrera ere horretan jarraitzea. Eta, Boloniak ze garrantzia duen? Bolonia bihurtu da, esan dezagun, zine klasikoaren munduan horrelako puntu neuralgiko batetan, ezta? Referentzia puntu bat da, jaialdia du, filmategia du, laborategia du, gu bertara joan geranean harrituta gelditu gara, ez? Zer nolako jende pila da bilenan lanean, ze proiektu izugarriak egiten dituzten, eta zine klasikoaren jaialdi horretan, adibidez kalean egiten dituzten emanaldi udan, kalean egiten dituzten emanaldi horietan, ze jendetza izaten den, ze respetuz ikusten dituzten filmak, eta guretzat oso aberasgarria izaten ari da, asko ikasten ari garelako, neurri batetan, eta bestalde ere, ikusten dugulako emaitza zin hobea dela, ez da. Ni beti esaten dut, zaharberritzeko lehendabiziko pausoa konserbatzea dela. Eta pelikula hori konservatuta ez badago, akabo, pelikula hori galdu egiten da. Beraz, hor beti balorea botatzen dizkiot gure erakundeari, ez dakit gureari, edo gurearen antzekoak diren beste filmategei. Hau da, filmategien lana ezinbestekoa da, filmak konserbatu alizateko, gero zaharberritu alizateko. Naiz eta egoera ez oso honean konserbatu, gero digitalki eta egin ditezkelako horrelako pausa. Zure galderari erantzunez, lehendabiziko paso horretatik abiatuta, hau da, ikerketa bat egiten da, materialak nun dauden ikerketa bat egiten da, ikusten da nun dauden materialak, kasu honetan hemen eta Filmoteka Espainolan zeuden materialeak, negatiboak, eta kasu honetan ondo zeuden negatiboak, edo nahiko ondo behintzat, eta negatibo horiek bertara ekarri ziren, eta hemendik Boloniara laborategira bidali genituen. Bertan egiten diren pausoak dira, lehendabizi eskaneatu egiten da pelikula, laukan egiten den eskaneo bat egiten da, digitalizatu egiten dira pelikulak, negatibo horiek, eta artxibo bruto horren gainean, esan ezagun digitalizatutako artxibo horren gainean, azten dira lehendabiziko zaharberritze digitalak egiten, irudia estabilizatzen, kolorea apur bat ikutze, beti origina ere oso fidela izan da. Bertara ere bidaltzen da guk izaten dugun kopia positibo bat, referentzia bat izan dezaten laborategian koloreak eta argia eta nolakoa izan daitekeen. Bertan egiten dituzte berai iruditzen zaizkien zaharberritze egokiak, erretoke egokiak, eta azken iritzia izaten da bertara joaten denean zuzendaria edo argazki zuzendaria. Kasu honetan zuzendaria joan dira, eta zurekin Montxar Bendariz, eta lau film ertain hauekin, lau zuzendariak joan dira, gurekin batera, eta han filma ikusten dute, lehendabizi irudiaz arduratzen dira, ikusten dute zer nolako zaharberritzea den, beraien iritzia ematen dute, zerbait aldatu behar baldin bada inolako arazorik ez dago aldatzeko, beti filma nolakoa den mantenduta, ezin da plano bat aldatu duela 40 urte egin zen pelikulan ez zaitzulako gustatzen dena geritzen den gaur egun, ezta? Baina beti horrelako iritziak ematen dituzte zuzendariek, eta azken gero soinuarekin egiten dute goza bera. Soinua pelikula ikusten da, eta soinua nola gelditu den, soinua garbitu egiten da normalean, zikindu egiten delako urteen poderioz, eta orain arte behintzat oso konforme gelditu dira zuzendariak, eta beti beraien oneritziarekin egiten dira zaharberritzeak, eta emaitza, bistan dago.
Oraindik ezin ditu tituluak esan, baina ja aurreratu dezaket datorren urtean 2 film zaharberrituko ditugula, eta bat behintzat Bolonian ziur izango dela. Eta bigarrena oso posible da ere bertan egitea. Lehendabiziko filma urte hasieran hasiko dira bertan zaharberritzen, eta nik uste dut 80ko hamarkadako oso 2 film polit izango ditugula hemendik aurrera zaharberrituta ikusteko aukera.